Egunon neskamotilak. Ongi etorria eman nahi dizuegu aurtengo ikaskurte amaierako jaialdira. Ikasle eta irakasle guzti gogoz biziz prestatu dugu gaurko ikuskizuna. Aurtengo egoera berezia dela eta ekitaldia ere berezia izango da. Eta familiek beren etxeetatik zuzenean streaming bidez ikusteko aukera izango dute. Besterik gabe, bizikidetza taldean banan prestatutakoa erakustera aurreratuko dira. Az dadila ikuskizuna. Lehenengo 3 eta 5 urtekoek dantza bat prestatu dute. Txalo bero bat mesedez. Guazen denok dantzara, bi besoak aurrera, ipurdia etxibera, eskuak altxagora, jo ditzagun txaloak, oinen puntak bukitu, saltoka mugitu, belarriari helduta, hanka bat hartuta. Jarraian 4 urtekoak hurbilduko dira. Hauek ere dantza bat prestatu dute zuentzat. Txalo bero bat beraientzat.
berria, Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen erorila, trikitrisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez, piperrak irensten egon ta gauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Iaz egin nuen lagun berria, Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen erorila, trikitrisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez, piperrak irensten egun ta gauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Saturno planetatik etorria, bere plater txiki egalaria, nire teilatuan zen erorila, trikitrisa jotzen du esku batez, txapela jazten du kolore berdez, piperrak irensten egun ta gauez, zenbatzen du aldrebez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez. Saturnino, Saturnino, nirekin bizitzen gelditu zaitez, beste egun bat gehiago mesedez, beste egun bat gehiago mesedez. Oraingoan, lehen hezkuntzako lehenengo eta bigarren mailakoak ditugu. Abesti bat abestu bitartean opari bat prestatu dute zuentzat. Txalo bero bat. Bailazoa, zure laguna, gaituzu, beti prest, eta triste, baldin bazaude, zatoz
laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Sudurrak, gorri-gorriak, botoiak, borobilak, zapatak, handi-handiak, zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Buruan amets goxoak, bihotzak beti beroak. Kantari aurrera goaz, zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Bailazoak de laguna gaituzu, beti prest eta triste baldin bazaude. Zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Sudurrak, gorri-gorriak, botoiak, borobilak, zapatak, handi-handiak, zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Buruan amets goxoak, bihotzak beti beroak. Kantari aurrera goaz, zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Zatoz laguna zaitugu. Gora, gure bihotzak. Urtarria, otsaila, eta martxoan udaberria, apirila, maiatza, ekainean hor dator uda, uztaila, abuztua, irailean dugu udazkena, urria, azaroa, abenduan sartzen da negua, udaberrian bizia pizten da. Gora gure bihotzak abestia abestu eta dantzatuko dute. Aurrera neskamutilak. Gora, gure bihotzak, malkorik ez,
aurrean, uno betinko geurean. Izateko jaio ginen, eta izan nahi dugu. Gaur izaterik ez badugu, bihar lortuko dugu. Aurrera egingo dugu, ez galdu itxaropena. Aurrera egingo dugu, ekaitzen aurrean. Aurrera, aurrera. Gora, gure bihotzak, malkorik ez, bidea. Gora, gure bihotzak, atzera pausorik ez, bidea. Milaka bihotz ari dira taupaka, Milaka haut, oiuka eta goraka. milaka ideiek ekin dute talka. Mila, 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 mila. Milaka txori ari dira erranka. Milaka kimu ari dira banaka. Milaka otxo ari dira uruka. Mila, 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 mila. Gora, gure bihotzak, malkorik ez, bidea. Gora, gure bihotzak, atzera pausorik ez, bidea. Bosgarren mailakoek bertso bat prestatu dugu zuen gustukoa izatea espero dugu.
Ikuskizunak disfrutatu duzuelakoan, zoi emango dizue txanda orain. Ea nola mugitzen zareten. Txalo bero bat 6. maila goztentzat. You don't gotta go to work, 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 but you gotta put in work, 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 work. You don't gotta go to work, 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 work. Let my body do the work, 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 work. We can work tomorrow. Oh, oh. We can work tomorrow. No matter what the cost, I can see the fear as it was begging our eyes. Let's set aside our weaknesses and cross the line. Anyway you break down, we still know answers not yet. These devils seem to massacre so easily. We're standing firm, we're never backing down. Way too numb, yeah. It's way too dumb, yeah. I get those goosebumps every time. I need the Heimlich, throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. When you're not around, when you throw that to the side, yeah. I get those goosebumps every time, yeah. 713 through the 281, yeah, I'm riding. Why they on me? Why they on me? I'm flying, sitting low key. I'm sitting low key. So tight, it makes you wanna get up, get down like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Like there's no tomorrow. Weekend on the night, don't worry about a thing. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. I know I'll be alright. Don't worry about a thing. Don't worry about a thing. My boy, my boy, my boy, don't love me like he promised. My boy, my boy, my boy, he ain't a man, sure as hell ain't on. Para do no bailão, no bailão. Ela com o popozão e o popozão no chão. O popozão no chão e o popozão no chão. Eu parado no bailão, ela com o popozão no chão. O popozão no chão, o popozão no chão, o popozão no chão. Parado no bailão, tambor, tambor, tambor que llama tambor, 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 tambor de mi madre tierra. Oye, abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida. Abre tus ojos, mira hacia arriba, disfruta las cosas buenas que tiene la vida.
Antolatutako ikuskizunarekin bukatu dugu. Orain, zuen izenak entzuten dituzuenean, hurbildu zaitezte diplomak eta oparitxoak jasotzera. Egunon. Egunon, Sor Teresa. Egunon, Nekane. Magale ikastetxeko koordinatzaile orokorra. Eta egunon Iker ere, 6. mailako tutore. Eta 5. mailan ere zuekin egontzan, bai? Bueno, zuen ibilbidea lehen hezkuntzan gaur amaitzen da. Eta bueno, eskerrak eman nahi ditugu, noski gaur hartu duzuten omenaldia eta hartu dizuena zuen ikastetxekideak. Txikienetik, handienera. Eskerrak ere eman nahi ditugu baitare gainontzeko irakasle guztia. Egun hauetan denbora asko pasatu dute hau guztia antolatzen. Eta bereziki baita ere, eskerrak eman nahi ditugu ikastetxeko guraso Patxi Iparragirre eta bere semeari eta ikasle hoi Jon Iparragirreari teknikan egin duten lan guztia, ez gaur bakarrik, baizik eta aurreko egunetan hau guztia prestatzen eta hau dena ondo atera dadin. Mila esker eta txalo bero bat. Diploma eta opari banaketa hasi baino lehenago, baita ere gogoratu nahi ditugu gurasoak. Bai, gure asmoa eta gogoa zen beraiek hemen egotea, aurreko urteetan egin izan dugu moduan. Bueno, ezin izan da, ikusita zer nolako egoera bizitzen ari gara aurreko ikasturtean eta aurtengoan, baina nahi genuen nolabait ere gaur gurekin egotea, bai? Ez da, aurrez aurrez, modu presentzialean, gurasoak, familiak, lagunak, eta abar egongo, baina bai jarraitu dute streaming bidez, eta haientzako ere, gure agurra eta txaloa. Vale? Venga ba, ánimo. Brevemente, comentaba que antes de la entrega de diplomas y regalos, dar gracias a todos los alumnos y profesores que han participado en organizar este evento y especialmente a la Aita Patxi Iparragirre y a nuestro exalumno Jon Iparragirre que han estado ahí en la técnica pues para que esto todo funcione. No solamente hoy, sino también en los días precedentes, pues porque ha habido mucho trabajo de campo. También un saludo a los aitas. A nosotros nos hubiera gustado y a los alumnos en especial y los de sexto en especial por ser un día tan emotivo, pero no ha sido posible por la situación sanitaria y epidemiológica que estamos viviendo. Pero bueno, sabemos que estáis ahí, en modo streaming, pues os saludamos y un fuerte aplauso. Venga. Sin más, pasamos a la entrega de diplomas y regalos. Vamos a ir llamando, jungo gara deitzen irunaka, bai? Izen eta bizen, eta Sor Teresak, Iker eta Nekanek emango izkitzue. Bueno, etor, bitez, Oier Arana, Fernando Arana eta Alain Brea. Txalo bero bat, venga. Eta argazki orain. Oso ondo. Urrengo irukotea. Telmo Cuerdo, Aitor Estanga eta Laurea González. Txalo bero bat. Argazki bat. Urrengo irurak. Iraide Gutiérrez, Maren Iparragirre
eta Andrea Lucas. Txalo bero bat. Argazkia. Ea, beste hirurak. Adrián Manso, Barak Martínez eta Magi Medina. Zorionak eta txalo bero bat, hiruentzat. Urrengo hirurak, Kevin Padura, Laura Pérez eta Irene Ramírez. Zorionak. Eta azkenik, laukote bat. Bai? Ane Redondo, Telmo Rioja, Asier Rodríguez eta Martín Segurado. Txalo bero bat eta zorionak lau hoi ere. Txalo bero bat. Bega, guztiak onera eta argazki bat aterako dugu. Bai, hartu pluma eta opariak ere. Bai, batzuk aurrean, eserita, eta besteak zutik atzean. Txalo bero bat. A ber, ea, esaten digute, seigarren mailakoak bai, seigarren mailakoak ere badutela zerbait esateko, beraz, etorde dira Maile eta Maren, eta Alain ere. Bueno, suena da hitza. Venga, ¿tienen algo que decirnos también los alumnos de sexto, como despedida? Y han venido aquí, Alain, Maren y Maile. Eskerrik asko langile eta ikasle guztiei omenaldi polita hau egiteagatik, oso polita izan da, eta ere eskerrik asko Patxi eta Jon Iparragireri laguntza teknikoa emateagatik. Damos las gracias a todo el personal y a los alumnos que han hecho esto posible y también le tenemos que, por este homenaje claramente, y también le tenemos que dar las gracias a Patxi Iparragirre por habernos dado ayuda técnica y también a Jon Iparragirre. Bukatzeko, gure alboan egon diren langile eta ikasle, ere eskerrik asko batxez, eta ez dizuegu inoiz izango. Para finalizar, tenemos que dar las gracias a todos los que han estado a nuestro lado en Magale, profesores, profesoras, alumnos y alumnos. Os damos las gracias de todo corazón y os decimos que nunca os vamos a olvidar. Agur. Bueno, gaurkoa horrela beharko du, eta beste bat arte. Vale? Agur, agur.